Merkataritza elektronikoak hazkunde harrigarria izan du azken urteotan. Euskadin, hala ere, sektoreak ez du garapen handirik izan eta esperientzia arrakastatsuak gutxi dira, baina aldi berean sendoak ere badira. Estatu Batuetan garapen handiko sektorea da, eta irtenbide egokia izan daiteke krisi ekonomikoari aurre egiteko. Gure artean, aitzitik, ez du zabalkunde handirik, arrazoiren bat tarteko, mesfidantza handiz begiratzen baitiote, bai enpresek eta baita kontsumitzaileek ere. Dena den, gure inguruan badira adibide arrakastatsuak. Nik esango nuke argitaletxe gehienak, hemen behintzat Euskal Herrian, erne daudela, hori gutxienez. Konturatu dira, hau ez dela moda bat, ez dela gauza pasakor bat. Euskara iritsi da digitalizazioaren aro honetara beste edozein hizkuntzaren parean. Edit.cat és un projecte d'una empresa creada per 3 editorials analògiques per afrontar el repte del llibre digital. I ha estat la creació d'una editorial dedicada exclusivament a l'edició en llibre digital. Gida asko daude, interneten, paperezkoak, baina konturatu ginen falta zela Donostian eta generalean leku askotan gida lokal bat, besteko jendeak eginda. Cose con Alfa es una plataforma comercial basada en comunidad. Una tienda virtual es simplemente un escaparate en el que hay una compra y una venta, y Cose con Alfa lo que hace es intentar centrarse en comunidades que ya existen, comunidades de gente que le gusta la costura, que le gusta la ropa, que le gusta la moda y que le gusta hacer cosas con esa moda. Guretzako internet ez da gauza ezberdin bat kokatzen dela sektore tradizionalen aparte. Dau nahiko nastuta, ez da beste kanal bat orokortasun gainean. Baina bai pentsetan dugu internet ondo ulertu bidala, ze txarto ulertzen badau internet eta saiatzen bada eskema tradizional baten filtroen pasatzen, hori ez dozu ondo helaraziko klienti, eta hori gerriko da zure egunerokotasunean. Aukera deu produktu bat oso egokie dana eta bat, pixka bat inertzia hartzeko edo martxa hartzeko eta demostratzeko zer egiten deun, nola eta zekatik gure lana interesgarri izan daiteken beste ekoizle batzuntzako. Eta dudaik gabe, gaztaiak inazikea eta produktore batekin inazikea, baina beste produktore batzuta zabaldu nahi dugu gure zerbitzu edo gure lana, eta noski beste produktu batzuta ere bai. Nire datozen urterako desioa da, Internet Exploreren zigarren bertsioa gure bizitzatik kanpo gelditzea behintzat. Bale, desioa, urrengo urtera begire eta interneteri buruz dagokionez, izango litzake komertzio elektronikoak garatzea eta oinarte egon diesan urratzak sendotzea.